Eta basualdiak ere izango dituzu ezta? Puf, bai, noski, askotan. Akatz asko egin ditudala konturatzen naizenean. Baina batez ere, lotzatzen naiz konturatzen naizenean ez didatela ulertu. Orduan bai, orduan egun batzuetan isilik, oso isilik egoten naiz. Normalean baino gutxiago hitz egiten dut. Berriz indarra hartu arte. Eta nola hartzen dituzu indarrak momentu txarretan? Momentu txarrak ditudanean, hasteko atzera begiratzen dut. Eta neure buruari esaten diot. Bego, orain ez etzi. Botatako izerdiak botata orain ez etzi. Esfortzu handia egin dut eta maitzak merezi du. Ikasitako guztia gogortzen dudanean asko motibatzen naiz. Berriz indartzen naiz. Orain ni ere euskalduna naiz, denekin hitz egiten dut euskaraz. Eta oberena da, herriko jendak ere niri euskaraz egiten didala. Horrek asko posten nau. Denen pareko sentitzen naiz.